Azken txanda honetan, azaldu nahi genuke, aipatu ditugun bi kasu horien atzean dauden lotura politikoak, eta horrek suposatzen duena. Zeren, aipatu ditugun kopuruak, akaso ez dira izugarriak, ados, kontratu txikiez ari garelako, etxebizitza sailaren 8 kontratuetan 155.000 euro zeuden, gehi beste 18.000 euro kontratatzeko saiakera, kontrol ekonomikoko bulegoak eragotzi duen 9. kontratu horrekin, arkitektura zuzendaritzaren 6 kontratuetan 110.000 euro zeuden, lehen argitu dut horiek ez aizkidala legez kanpokoak iruditzen, beraz ez dezagun ere egin totun revolutun bat nik esandakoarekin, baina bai uste dudala hor ez dagoela planifikazioa egon, eta Europar funtsak eskatzeko zerrenda egiteko 7 kontratuetan 77.000 euro. Hor ere ez dut esan danak iruditzen zaizkigula legez kanpokoak, zalantzak dauzkagu birekin. Ez dira kantitate izugarri handiak, baina eskutatzen dute gure ustez bezerokeria sare bat. Arriola sailburuaren komunikazio kontratuen atzean dauden bi enpresek loturak dituzte, intensidade ezberdinekoak, akaso lotura ahulak nahi baduzue, PSE alderdiarekin. Eta Europar funtsen zerrenda egiteko 3 kontratu nagusien atzean, dauden beste bi enpresek loturak dituzte EAJ alderdiarekin, eta labur azalduko ditut. 4 Sol Media, enpresaren bi sortzaileetako bat, Maje Saez kazetaria, PSE-ko, Merkataritza, Konsumo eta Turismo saileko prentsa arduraduna izan zen 80. hamarkadan. Seikaz, Gabinete 6 enpresaren bi sortzaileak, PSE-ko, Bernabeunda, Industria sailburuaren prentsa arduradunak izan ziren gutxienez 2009an. Ikei enpresaren lehen zuzendari Ignacio Etxeberria, EAJ-ko diputatua izan zen Madrilgo Kongresuan 6 urtez. Beste zuzendari bat, Juan Luis Llorens Urrutia, EAJ-ko ekonomiako sailburu orde 84 eta 86 urteen artean. Eta PricewaterhouseCoopersen EAE-ko eta Nafarroako egungo taldearen arduraduna hasieratutza da EAJ-ak Bilboko portuko presidente gisa jarri zuena 15 urtez, 2003 eta 2018 artean. Eta duela gutxi taldean Aitor Soloeta sartu du Bizkaiko ogasun zuzendaria 4 urtez izandakoa. Bizpahiru zertzelada hauekin, ez dugu esan nahi noski enpresa pribatu hauek ez dutela eskubideri kontratu publikoak irabazteko, ez da gutxiago ere. Ez dugu esan nahi ez da ere, haien lanak ez direnik kalitatezkoak. Baina, akaso beste enpresa batzuenak ere izan zitezkeen. Uste duguna da, nolabait, kontaktu politikoetaz baliatu direla, lehiaketari gabeko kontratuak lortzeko, gutxienez aipatu ditugun kasuetan. Eta bereziki larriak iruditzen zaizkigu 4 Sol Media enpresek eraman dituzten kontratu errepikatuak urtez urte, ze galdera zuzen bat, zergatik bota da atzera 2021koa eta ez 2008koa. Eta PricewaterhouseCoopersek eramandako bi kontratu itxuraz fragmentatuak. Bai, bat egin du lehendakaritzak bestea Sprik, baina bueno, uste dugu Next Generation funtsetarako proiektuak aukeratzeko bestelako plangintza bat egin zitekela. Akaso ez da legez kanpokoa? Akaso hitz egin beharko genuke planifikazio esaz? Eta uste dugu hori ere, salatu beharko litzatekela. Esan bezala ez dira kantitate handiko kontratuak, baina bai osatzen dute intensidade basuko nahi bada bezerokeriaren adibide ona. Kontrol ekonomikoko bulegoak nahikoa ikertzen ari da intensidade basuko bezerokeri hau? Akaso bere ustez, imaginatzen dut ez dala existituko. Guk zalantzak dauzkagu. Uste dugu beste alde batera begiratzea erosoagoa dela, kontratuak bertan bera usteak arazo gehiago ekar ditzakela beste alde batera begiratzea baino. Eta gainera, uste dugu, Javier Losabera ezin dela guztiz independentea izan. EAJ-aren Araba Buru Batzarreko ejekutibako kide egin bai zuten 2012ko apirilean okerrez banago. Horrekin lotuta, gustatuko litzaidake jakitea, noiz utzi zenion Losa jauna Araba Buru Batzarreko ejekutibako kide izateari, eta ea zure ustez, EAJ-ko goikargu ohi batek independentzia guztiz kontrolatu ote dezakeen EAJ-aren jarduera publikoa. Ez alduzu ikusten hor interes gatazka argi bat, Losa jauna?